Tutunik podcastaren bigarren saioan, gaurko nire gonbidatu oso berezi bat, dako gurekin, Maialen Iriarte Okinena, arratsaldeon, iluntzeon. Eskerrik asko gonbidatzeagatik, Gareko Hitz Mujika. Zer dauka Maialenek Iriartez eta zer Okinenaz? Batetik eta bestetik asko nahasmendu bat, eta gainera batzutan pentsatzen dut nahasmendu konstiente bat dela. Saiatu izan naizelako aitaren gauza onak eta amaren gauza onak jasotzen eta gutxiago gustatzen zitzaizkidanak baztertzen. Eta orduan daukat aitarengandik agian alderdi razionalago bat eta gauzei muga eta arazoi muga jartzeko alegina egiteko joera, eta amaren aldetik dauzkat, imaginazioa, hizketarako gaitasuna, arazoak bestera batera konpontzeko gaitasuna, pertsona guztiok bezala batetik eta bestetik, baina esaten dizudan bezala autokonstiente bat ere egina daukat, bakoitzaren onena jasotzeko. Eta oso razionala zan aitak esan zizun bezala, epaitzan gana jutean zuk etzen nuna pekatuik egin esatea. Bai, ala esan zidan, nik komunioa egin nun, eta hori izan zen gainera Eliza Katolikoarekin izan nun azkeneko harremana. Eta komunioa egin baino lehenago, esan ziguten pare bat egun lehenago edo aitortza egin behar gendula, aitortu egin behar genituela geure pekatuak. Eta nik artean neuzkan 6 edo 7 urte. Eta etxean esan nuen, horrengo egunean edo aitortu egin behar nuela, eta aitak esan zidan, apaizari esateko nik ez neukala pekaturik. Eta, joan hitzaion apaizari, esan nion, aitak esan dit ez dudala aitortzarik egin behar, nik ez daukadala pekaturik. Eta apaizak onartu egin zidan, eta ez naiz sekula aitortu, eta geroztik ere ez naiz inoiz konfesionario batera joan, nire pekatuak aitortzera. Baina pekatuak egin gozen dituzken gerora ere? Egingo nituen baten batzuk. Egingo nituen, ez dut uste pekatu handirik egin dudanik, ez daukat sensazio hori behintzat ez, batez ere ingurura begiratuta eta niretzako pekatua zer dan kontuan izan da, ez da, ze eskandalo ikusten ditudan inguruan, ze min ikusten ditudan inguruan, eta ni beti saiatu izan naiz minak ekiditen eta eskua luzatzen eta aldudan personarik hoberena izaten, ez da, orduan, hori da nire buruaz daukadan pertzepzioa agian kanpotik ikusten norbaitek esango lizuke baietz pekatari izugarria naizela. Nola dauka zure hitzapena dira txikitakoa, zure haurtzara Donostin. Donostian. Eta gurasoekin jaso duzu ere eta borrokalariak. Bai, daukadan oroitzapena da, zera-zeran amarekin batez ere Donostiako Kontxaldean, han badago oraindik ere lehoi bat, eta lehoierek beldurra handia ematen zian, eta hondartzara amarekin, eta zinera amarekin, oroitzapen horiek dauzkat. Ordurako aita kartzelatik atera zen, baina nik kartzela garaiak eta gogoratzen espalin baditut ere, ni oso txikian nitzelako, eta badakit astero jaten ginala edo Karabantxeldera edo Soriara, baina horiek ez dauzkat buruan, ez naiz kartzelaz gogoratzen, bai gogoratzen naiz gero aita etorri, niretzat aita, denbora askoan ikusi ez nun pertsona bat zela, ez da, haurtzaroan gainera, eta orduan arrotz txamparra egiten zitzaidala, eta nahi egon nuela amarekin egon. Eta berak, sekulako alegin egiten zuen, nirekin egoteko, nirekin gustora egoteko, asko oroitzen dudan gauza bat da, liburutegitik liburuak jetxi eta herriak egiten zizkidan liburuekin. Eta gero berak bazeukan kartzelatik ekarria eta kartzelan berak larruz forratutako Rabindranath Tagoreren liburu bat taura irakusten zidan eta nortzen esaten zidan eta bar, ezta? Eta oroitzapen horiek badauzkat. Baina gogoan gehiago dauzkat amarekin egindako planak. Gerora ere aitak gainera batean edo bestean herri honen militantzian lan asko egin duelako, eta sarri askotan gertatu izan dan bezala, emakume askok ere egin balin badute ere, amek askotan etxean aurrek zaintzen zituztelako, ezta? Bati eta besteari eskertzen dieta asko eman didaten guztia, benetan iruditu izan zaizkidalako ni orain zer naizen hori bereien handik ikasi dudala, eta asko daukagula zer ikasteko gure kasuan generazio hartatik, ez da, askotan esan izan dut hau, baina errepikatuko dut, ze iruditzen zait generazio horrek egin zituela autu batzuk gurekin, erabaki zutenean gu kolegio batera ez ginela joango, edo gazteleraz ikasten zen eskola batera ez ginela joango, eta sortuko zutela beste gauza bat, eta arrisku batzuk hartu zituzten, edo eraiki zituzten herri honetarako hainbat gauza, eta gaur egun nik munduari begiratzen dio danean, eta ikusten ditu danean munduaren arrisku batzuk, edo beldurra ematen didaten gauza batzuk, ez, pentsatzen dut jo.
beste garai batzutan ere gure gurasoek, gure aitona-amonek jakin dute herri hau onaino ekartzen, ezta? Orduan, haiei zor diegu, gure seme-alabei zor diegu, haiek jakin zuten, haiei ere irudituko zitzaien egoera larria, beldurgarria, guri kasu batutan iruditzen zaigun bezala, baina jakingo dugu, asmatuko dugu guk ere egiten eta esperantza horrekin lan egiten dute egunero. Baina esan duzu adibidez, aita kartzelan egon da, arrotz sentitu zuen etorri zinean, baina gerora aitaren bizitzak asko markatu dizu zuri. Bai, asko markatu. Gainera berak egin du alegin bat, hainbeste alegin egin du ni konturatu egin zenbat maiten nauen, oraindik ere bizi da eta azkeneko kasua da joan den astean garantako artikulu bat idatzi nuen, ez? Eta lanera nindoala goizeko 8 bere telefono deia jaso nuen esanez irakurri zuela eta oso ondo iruditzen zitzaiola eta, bueno, konstanteki eta permanenteki egiten dizkit horrelako maitasun agerraldiak, ez asko maite nau, oso harro dago, nera nahi arrebek barre pixka bat ere egiten dioten, nera nahi arrebak, jaio ziranean, aita bazegon, eta, umetako mimotxo horiek jaso zituzten aitaren aldetik, ez? Baina gaurkoz orainik ere esaten dute, nik esaten balen badet momentu ontan hemen euriari dula, aitak esango duela hori horrela dela. Eta, nahi arrebek barre pixka bat egiten dioten. Zu zarrena zea. Ni zarrena naiz, eta beste bi nahi arreba dauzkat, ni baino 5 eta 6 urte gazteagoak. Eta zure bizitzan rola, zezu tokatu egin hondi batean zure amarena bezala, bai? Zaindu herrizatea... Bai, tokatu zaindu ditutan nahi arrebak. Gainera, gure garaian, edo gure haurtzaroan oso arrunta zan, amak lan egiten zuen, amak irakaslea izan da, eta oso arrunta zan, amak bilera bat balin bazaukan, nik umeak jaso eta nik umeak zaintzea, umeak deitzen diet oraindik ere pentsa ez, edo udan adibidez, segi kalera jolastera, eta gu kalera joaten ginen jolastera, gure garaiko ume guztik bezala, eta nik hartzen nun bitxikien ardura, 5 eta 6 urteko aldea, pentsa nik 10 banitun, ume txikiak ziran, ez, eta oraindik gogoratzen dut behin txirrestra batetik jauzi eta bekaine irekin nun, eta korrika eraman duten, sekulako irekia egin nuelako, eta nire beldurra zan umeak nun utzioten ditu, non ate zeuden umea hiek, ez da, ondo daude umeak, ja diferentzia hori ere berdindu egin da denborarekin eta oso harreman ona daukat batarekin eta bestearekin. Baina askotan itzalean gelditzen dian paperak askotan izatea zuk esan dezu, zure amarena, aita kartzelan honik, suposatuzun berantzat, 3 seme-alaba aurrea teatza bakarrik, eta esanet, porque gerorako rolak zure ere ez da ezberdina izan. Zuk ere eta barri izan dituzu aurrera, momentu batzutan ere, berdin? Bai, nik uste dut, bezken, amaz hitz egitea, amak 20 urte zituen aitarekin ezkondu zanean, eta 20 urte eta pikorekin geratu zen bakarrik aita kartzelan zegoela, garai hartan, ez da. Orduan, nik uste dut horrek bere bizitza erabat markatu zuela, eta, aitari konsejo de gerra bat egin zioten, Madrila joan zan, ez dakiz obisporekin egon zan, orduan, garaian 20 urtekin eta berak zekin arretatik, sekulako bidea egin zuen amak, ezta? Eta gero ni jaio nitzanean ere askotan kontatu izan dut, ezta? Baina berak ez zizkidan belarritakoak jarri. Nik 71 urte dauzkat, eta 71 urteko emakume gehienek belarritakoak dituzte, arruntena zelako, neska jaiotzen bazinean belarritakoak jartzea, ez? Baina berak autu hori egin zuen, ni neska izateagatik zizkidala zulo gehiago egingo, nauzkala behar nituenak, eta ez dakit, ekintza feminista bat bezala jotzen zuen berak ez, eta nik hori errespetatu egin diotze garai hartan, inguru guziaren zatzan, gauza oso arrotz bat, neska bati ez belarritakoak jartzea ez. Eta gero ikusi dut ama lanean, eskolan lanean, eta ikusi dut buzaintzen, eta, pentsatzen dut handik, amak ez nahu sofan eseri auto bestea kontatzera, baina handik ikasi dut, ez da, handik ikasi dut, berak nola zaindu gaitun, berak nola zaindu duen aita beste maila batean, berak nola zaindu duen gu izateko modua, gure baloreak, gure hizkuntza, aita erean bazegoen, badirudi aita etzegoen eta inon bazegoen noski, baina bai, amaren gan pixua handia egon izan da. Gure kasuan eta gure generazioko seme-alaba gehienon kasuan emakumeok izan dugu zaintzaren pixua, oraindik ere hala dugu eta ez da. Orduan, ez da gauza arrotz bat, baina gure kasuan horrela gertatu zen, gainera zirkustantzia berezi batzuk ere izan zirelako.
Bueno, zuran bat azitzeteaz gain nahi zuta zitzegitea. Atzizun horremeste gustatzen seguraski, baina zuk ere, noen barri izan duzu berdina. Izan zea gaso gaztetatik, maila profesionalean lanean, ezautu zaitu Euskal Herri guztiak telebistatik, gure etxetara sartu zera, baina eraberean, eta hori izan dituzu zure seme-alabak ere aurrera. Bai, bueno, nik askotan aipatzen dut hori neurri batean nik privilegio batetik egin dudala, ez da? Hau da, nik erabaki dut bost seme, nire kasuan semeak dira, mutilak dira, bost seme izatea, erabaki nezaken beste gauza bat, eta erabaki dut bostak izatea, baina eraberean nik ahal izan nuen bizitza proiektu bat egin, nire garaian lan duin bat lortzeko posizio batekin nun telebistarako, eta lan duin bat neukan soldata duin batekin, eta hori privilegio bat da gaurko ikuspuntutik ikusita. Nire aukera izan da bost seme horiek edukitzea, egia dana da, zuk ongi dakizun bezala, seme alabak aztea, bide malkartsua izaten dela batzutan, oso aberazgarria, oso maitagarria, batzutan desesperantea ere bai, baina, argi utzi nahi dudana da, batzutan ez dakit eredu bezala ez, eta zuk boseme dauzkazu edo boseme alaba, hori autu pertsonal bada, izan ziteken bestera batera, horrela izan da, ni oso pozinago, eta asko maite ditut, eta asko laguntzen dute, eta asko irakasten didate, asko ikasten dut haien gandik ere, bai. Eta telebistako garaioetatik, asko, bibitu zuberitzapen asko, adia zein da gogoangarriena daukazuna? Gogoangarriena, ez dakit, egia esan, ni ez daizola momentuekin geratzekoa ez, askotan galdetu izan didate zein izan da elkarrezketarik gustokoena, edo zein izan da albisterik gustoena eman dezuna, edo gehien samindu zaituna, ez, tokatu izan zaidalako, eta samindu nautenak hortxe daude, gustokoenak ere egongo dira batzuk. Nik batez ere gogoan daukadana da nire momentu hartako jarrera. Zuk entzun didazun niri askotan esaten iruditzen zaidala herri hau eraikitzen duela herri honetako herritar bakoitzak dagoen tokitik, eta ni horrekin oso sinetsita nago, ezta? Eta ni telebistara joan itzanean edo aurretik herri irratian negoenean nik neukan sentimentua zen eraikitzen ari ginela komunikabideak euskaraz ere. Ordura arte ez zeuden, guk ordura arte Televisión Española 1 eta gero UHF, esaten geniona, 2 da orain ikusten genuen, ez da, eta eraikitzen ari ginela euskaraz komunikabide sare bat ere, komunikabide publiko bat ere, nik artean pentsatzen nuena herri honen telebista publikoa izango zena, ez herri honen zati batena. Herri honen zati guztietan ikusten da, baina askotan mapak berak samintzen hau, ezta? Nire Euskal Herriko mapa beste bat delako, ez dalako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoa, ezta? Nik ilusio hori neukan eta grina hori neukan eta puntu militante bat ere bai nire lanean, ezta? Egiten ari gara, eraikitzen ari gara komunikabide bat euskeraz, telebista bat euskeraz, eta horrek sortzen zidan grinak, eman zizkidan batez ere haseran telebista honekiko lanerako gogoa eta ilusioa eta indarra kasu askotan, ez da, ze, medioak ere izan direnak izan dira, eta, gero gauzak aurrera egin jala, eta baten, eta bebin, baina medio gutxiago ere izan ditugu, eta, euskeraz hitz egiten dan telebista hori besteen pare jartzea eta homologablea izatea eta besteak bezala munduan gertatzen ari dena kontatzea Euskal Herritik eta euskeraz niretzako oso gauza garrantzitsua izan da. Kirolaria izan zen, atleta? Bai. Zoritzapen dituzu? Oso onak, oso onak. Ona zeinan? Bai, Gipuzkoarako onan itzan errekorren bat, izan duen Gipuzkoako errekorren bat. 100 metro? 100 metrotan. 100 tarreleboa egiten nuen, Espainiako txapelketetara joateko minima lortzen nuen, behin laugarren geratu nintzen Espainiako txapelketa batean, baina oso oroitzapen onak dauzkat. Oso ondo pasatzen nuen, behar nuen kirola egin, eta geroztik ere kirola egin izanak eman dit nire bizitzan nolabaiteko disiplina, ez? Zu hasten zeanean entrenatzen,
lehenengo minutuan utzi egingo zenduke entrenamentua, ez, hasten zaizkizu giharrak pixka bat molestatzen, ez daukazu jarraitzeko gogorik, ez da, baina pasa egin behar dezu momentu hori, segi egin behar dezu, eta giharrak berotu ala aurrera egiten dezu, eta aurrera egin ala, forman sentitzen zaera eta indartsu egin behar dezun entrenamentu horretarako, ez, eta gero bizitzan, egon dira momentuak ere, ura oroituz, gogoratu nahi izan da, minutu hau pasatzen badagu, edo tarte hau pasatzen balen badagu, egongo da, etorriko da, beste momentu bat gozatuko dudana egoera honetaz, ezta? Eta hori da, atletismoak utzi didana, gehi lagunak, gehi ondo pasatzeko zera, eta ondo sentitzeko, eta geroztik ere pentsatu izan dut, gauza askotarako, gauza fisiko askotarako ere balio izan didala, ez da? Nik oso ume handiak izan ditut, tamainaz oso handiak izan dira, ez da? 5 kilo. 5 kilo, ez da, txikiaz ez dira 5 kilokoak. Bataz beste 5 kilokoak, ez da? Eta artean nik 5 semetatik 3 epidurali gabe izan ditut, ez zegolako, ez dutelako ospitaletan jartzen oraindik, ez da? Edo Donostiako ospitalean oraindik ez zutelako jartzen. Eta orduan disiplina hori, arnasketak, konzentrazioa, minari aurre egiteko gaitasun horretan asko gogoratzen ditzan, entrenatzeko momentuaz, entrenamentuak momentu batzutan sortzen duen sufrimentuaz, entrenamentuak sufrimentua ere sortzen duelako, ez, ni gogoratzen naiz, 200 metroko karrerak entrenatzeko sarri askotan Donostiako belodromoan 300 metro egiten genitu, ez, 100 metro gehiago, oso korrika, oso azkar. Eta nik nola bukatzen nuen, apurtuta, beste batek esango luke, nik 1500 egiten nun, eta hori niretzako aperitiboa zen, baina, nik horrela bizi nuen, ez? Eta, momentu batzutan, oroitzapen horrek ere balio izan dit, aurrera egiteko. Ni bakarren hon pentsatzen, miresmena handitzen nahi zai dela, bakarri pentsatzen 5 kiloko umeak, batez 5 atera behar diela 5 kilokoak, eta... Nik gizona naiz, orduan. Ariketa bat da, oso erraietakoa, oso... nik honekin ez dut esan nahi seme alabak edukitzea edo ez edukitzea, erabat pertsonala eta erabaki ona iruditzen zait bat eta bestea, baina niretzako ordunaldia izan da oso garai berezia, oso gustora eraman dudana, ez zait gauza pixutsu bat egin, erditzea bera izan da oso momentu berezia, erditzearen inguruan gainera oso gaztetatik Mikel Lauaren kanta bat entzuten duen bikate, biak ebaki beharrekoak, bat gorputzaren bizitzeko, bestea gogoaren askatzeko. Adizu ama badakizu, sortze berean zuri gorputzez lotzen induen zilborestea eta bar. Eta, momentu hortatik izan dut, ariketa egin dut, gero zilborresteak moztea oso gauza zaila da. Oso zaila da, batzutan semeek ere nahi izaten ez dutelako, edo ez da erraza zilborestea moztea, baina momentu horretatik ariketa hori egin dudala badakit, eta abesti hori gogoan izan dudala badakit, ez da? Eta erditzea bera izan dela oso momentu oso animala da, animaliak garelako, ez da? Eta uzten zaitu oso zure tokian. Urrengo gurean zuk egin behar dituzu oso gauza basikoak, eguneroko sortzen joan zeran artifizio horietatik aldentzen zaituztenak, egin behar duzu arnaz hartu, ume bati titia eman, eta, parto batek sortzen dituen niniak gainditu, ezta? Eta behera etortze hori oso garrantzitsua da, artifizialak direla erakusten dizulako. Eta zer dan garrantzitsua. Eta zer dan garrantzitsua, eta zer ez dan garrantzitsua, eta zeri ematen diogun batzutan garrantzia, eta zeri ez, ezta. Garrantzitsua zer den da zer ez, eta Maialen Iriartek zeukan bizitza guztia konpondua, telebistan Euskal Herriko etxe guztietara gauero sartzen zen, dena zautzen gintuzten, bizitza egonkorra, semalarekin, baina erabaki bat hartu zuen, inongo beharrik etzaukanean, eta entzun erabaki garrantzitsua hartu, berarentzat eta guretzat, etxe bildu komunitatearentzat. Proiektu politiko bati sartu zenean, lehen errora, bizitza guztia inongo beharrik etzaukazunean. Lotxe pixka bat ematen dituenek. Iruditzen zaidalako niri buruz hau behin baina gehiagotan esan izan da, ezta?
Eta nik bezala beste pertsona batzuk ere autu bera egin zuten, eta horrentxe datauzkitu gora adibidez hola, eta zerrendatzea arriskutsua da, ze seguro milaka izen daudela, ez da. Baina Juan Karizagirre datorki burura, edo Nerea Kortajarena datorki burura, edo Jasona Agirre datorki burura, haiek ere beraien ofizioak utzi, eta Euskal Herria Bildura etorri zirelako, edo Nagore Alkorta, edo Anuska Esnal, bi alkatea aipatzearren, ez da. Orduan, bueno, nik uste dut, bai, erosotasun batzuk, moiztean behin, utzi egin behar dira, edo nik usteko autu egin nuen. Eta uste dut garrantzitsua dela Etxe Bildu bezalako komunitate baten gainera, ez da? Besteak beste gure profesioetatik ikasi duguna eta dakiguna ekartzeko gaitasuna gehiago edo gutxiago izan dugulako denok, eta bueno, erakutsi dugulako garrantzitsua den beste gauza bat, politikara ere etorri zaitezkela aldi baterako, eta gero joan zaitezkela politikatik, eta baten diozula politikari momentu batean, bueno, zuk daukazun hori eta proiektu batekin bat egiten duzula. Baina esaten dizudan bezala batzutan lotsa pixka batekin, pudore pixka batekin esaten dut hori, ez da? Ikusten ditu dalako hainbat eta hainbat militante gure inguruan beraien eguneko lanarekin batera militatzen dutenak, beraien eguneroko lanarekin batera nik beste lan egiten dutenak Euskal Herria Bilduren hainbat ere mutanta hainbat lekutan, ez da? Eta orduan, bueno, nik utzi nuen erosotasun eremu bat egia da, baina beste batzuk hainbat utzi dituzte eta hain eskergarriak dira batzuk eta besteak, ez da? Iruditzen zait, danak direla kontuan hartu beharrekoak eta bueno, agian bizitzaren zatirik gehiena politikan eman dutenek ere, bueno, badaukatela nahikoa meritu, ez da. Egoskorra zen? Bai. Botaizun izen artean bada egoskorriri esente daukatenak, ez? Bai. Bueno, egoskorra naiz, baina malgua ere naizela uste dut. Hau da, uste dut gauza batzuren aurrean eta herri honetan erresistitu egin behar dela, ez da. Eta egoskortu egin behar dezula, hau da, ez paginen egoskortu Euskara onaino ekartzeko, ez paginen egoskortu esateko Euskarak baliozula unibertsitatera eramateko, zientziak irakasteko, akademiarako hizkuntza bazala, desagertuko zen, ez da. Orduan, egoskorkeri ariketa bat edo resistentzia ariketa bat badago hor, ez da. Eta era berean, naiz malgua, badakit entzuten, eta nire egoskorkerietatik batzutan jaisten naiz. Ez nuen esaten horxegat. Ez, esaten zen duen bagarelako taldetxo bat, lehen aipatu ditudan Nerea Kortajarena eta Juan Karizagirre, egia esan politikagintzan nagonetik niretzako bi pertsona oso garrantzitsu izan direnak, Juan Karizagirre aurretik ezagutzen nuen, alkate bezala ezagutu nuen, eta gogoratzen dut, EH Bildurekin bat egingo nuela, gara egunkariak argitaratu zuenean, zer nolako iruzkina idatzi zuen ezagin nuen Facebooken edo ez, nolako ongi etorria egin zidan, eta geroztik ere ze lagun, ze gertuko, zenbat maite dudan Juankar. Eta Nerea Kortajarena diburuz gauza asko esan ditzaket, baina egia esan Nerea Kortajarenarik gabe orain arteko bide hau niretzako, nik horrela sinisten dut benetan eta horrela sentitzen dut benetan, etzen posible izango. Seguro askinik ere berari emango nizkion gauza batzuk, baina Nerea Kortajarena, galdetu jozue, baina Nerea Kortajarena niretzako izan da, arnasa laguna, gertuan izan dudana, aldundu nauena, berarekin batera egin ditut, guretzako asera hartan, sekula egin ez genituen, aurrekontuetako negoziaketak, eta biok gure tokitik eta gure leku ezberdinetatik, ez da, berak esaten duen bezala, ertzetako emakumea da, ertzak zentrora ekartzeko aitasuna izan duena, eta nik admirazioa diot Nerea Kortajarenari ezin dut bestera batera esan. Politikak ere, baitu gauza honak, eta gauza txarrak, baina politika ez da erresa eta gogorra. Bai, ez da erresa eta gogorra da. Hala sentitu dut nik behintzat. Baina honek ere batzutan pudore pixka bat ematen dit, ez da, hainbat eta hainbat lan dira gogorrak eta zailak, eta eskatzen dut nakoitzeko seietan jikitzeak fabrika batera joan eta makina baten aurrean jartzeko, ez da. Eta dira arriskutsuak eta egiten dira hotzetan edo egiten dira bero handitan, eta, nik uste dut gure inguruari ere begiratu behar zaiola geurea ere baloratzen dugunean. Edo zen kasutan, bada
edo niretzat izan da gogorra eta izan da zaila. Agian badauka eragina ni horre eseritzen nintzen, eta orain hemen eseritzen naiz, ezta? Eta aulki aldaketak, bueno, gertatu izan zait, hortik elkarrizketatu izan ditudan hainbat pertsona direla orain nire lankide, eta hortik elkarrizketatu izan ditudan hainbat pertsona direla orain arerio, ez da. Eta orduan hor, bueno, puzlea berriro ere buruan ondo egiten dezun arte, entzuten dituzun gauza batzuk eta, bueno, arrotzak egiten dira. Beste alde batetik niri iruditzen zait politika egiten dela oso era, eskrupulori gabe sarri askotan, edo zer gauza esan daiteke, eta gaina, orduan da handiagoa esan, orduan da importanteagoa balitzen zela, ez da, normalean azpian ez dago ezer, nik uste dut politika egin behar dela, azpian zerbait daukana, herritarren bizitza hobetuko duna, eta benetan, hitz handi eta askotan desegoki. Gizonkeriz beteta dago? Bai, gizonek egin duzue politika urte askotan, eta zorionez emakumeak hasi gara inkorporatzen politikara. Asko kostatuta beti emakumeak pentsatzen dagulako ez gara lagai izango, ez da, askotan gertatzen zaigut hau, emakume askorekin hitz egin dut, ez da, baina nik nola jungo naiz hori itea, baina nik nola egingo dut hori, baina nik nola egingo dut, ez da, eta urrats hori ematea garrantzitsua da, bueno, demostratzeko bestera batera agian, beste modu batzuekin agian, baina egin dezakedala politika ere, ez da. Baina oraindik ere nik uste dut jite asko dauzkala zentzu horretan, eta niri egiten zaizkit arrotzak eta gogorrak eta ez zaizkit gustatzen. Eta saiatzen naiz bestera batera egiten, iruditzen zaidalako bestera batera ere, bueno, egin daitezkela gauzak. Pentsatzen nuen igual txuriz etorko zinala, ez da debekatu, Euskaldunako irudi etortzen, zan impresionante. Etorri zean, hauteskundeak irabazteko trajeaken. Bueno, hauteskunde gauean, hauteskundeak irabazi genitunean traje hau neukoan jantzita, hori horrela da. Ez naiz edozein kasutan olako fetitxista, ez naiz. Gogoratzen naiz atletismo garaian banuela maniatxo bat, eta galtzerdi gorria jartzen ditun, hori bai. Baina ez ez. Gorria da zure kolorea? Izan da, ama kontatzen du behin ikusi nitula kalean zueko gorri batzuk eta haiek nahi nitula eta zueko gorriak obsesio bat duzela izan zela. Gorriz jantzi izan naiz oso maiz. Eta, bueno, txuriz ere bai. Eta gogoratzen dut, Arnaldo Otegirekin egin nuen lehenengo agerraldi publikoan, Amerikana larroxa bat neukala. Txuriz jantzita Amerikana larroxa batekin gordeta daukat Amerikana tartean Miramarren, bai. Oso egun garrantzitsua izan zen hori ere niretzat, oso berezia, eta bueno, oso gogoan daukadana, ez? Eta ze eskuzabala izan zen Arnaldo nerekin, eta ze eskuzabala izan den denbora hontan guztian. Oso eskuzabala izan da, eta bueno, berak ere pentsatu zezaken, ez? Bueno, hau oraintxe etorri berria da, eta eskuzabala izan da, eta maitagarria nerekin beti. Iazko kanpainan zan egingo dugu, eta gero berriro egingo dugu. Eta guztietan, batean, maiatzaren 28an, izan genuen gauean, espero zenun atera genituen emaitzak? Nik espero genituen emaitza honak benetan. Horren besteako? Baina egia esan 22.000 bozka gehiago eta 5 eserleku gehiago bigarren indarra baino lehenago iruditu zitzaidan sekulako emaitza. Sekulako emaitza, eta kontatu nahi nizuk ez sentitu nuen, baina ez naiz gai nire buruari ere kontatzeko ez, ze pozik negoen, noski, gure komunitatea oso pozik ikusten nuen, eta horrek sekulako poza ematen zidan, familiak, telefonoz deitu nindun, pozik zeuden, baina nik gogoratzen dut neukala hainbeste herritarrek emandako konfiantzak sortzen dizun poza, baina bestera batera sortzen dizun ardura, eta ardurak batzutan momentu batean sortzen dizun bertigo moduko hori, ez da? Eta orduan nahasketa bat zen, nahasketa handi bat. Gogoratzen dut, Nerea Kortajarenak eman zidan besarkada, Estitxu Bizagirrek eman zidan besarkada, Paula Artzanek eman zidan besarkada, jendea ze pozik zegoen hori, horiek denak gogoratzen ditut, semeak etorri zirela furgonetan sartuta danak zorionak ematera, baina badaukate hori sentimentu nasi hori, ez da? Poza, baino era berean, bueno,
herritarren bozka niretzako oso gauza importantea da. Hauteskunde kanpaina bat niretzako oso gauza importantea da. Nik ematen dugun hitza betetzen dugula, esaten dugula egiten dugula, esaten duguna egiten dugula, eta egiten dugula esaten dugula, niretzako da maksima bat. Ez da egindako frase horietako bat. Eta hauteskunde kanpaina batean esaten dana niretzako kontratu bat da herritarrekin. Eta nagon tokitik hori betetzen saiatzen naiz. Eta izango da azkarrago edo izango da geldoago nagoen toki horrek markatuko duelako agian abiadura, ezta? Baina niretzako da sagratua. Niretzako zentzu horretan politika eta herritarrekiko harremana da sagratua. Osea, iruditzen zait hitz hori dela bete beharrekoa ala beharrez, ez dago niretzako bromarik, ez? Osea, gero herritarrekin eta herritarrentzat eta herriarekin. Eta askotan, behin eta berriz errepikatzen dudan gauza bat da orain, baina iruditzen zait gaur egun dauzkagun erronken aurrean herritarrak ez politika egiteko erdigunean jartzea akatsa izango dela. Paperak gauza asko jasotzen dituela, baina herritarrekin deliberazioa oso garrantzitsua izango dela erronka horiei benetan aurre egin beharko badiegu. Demostratu dugu beste garai batzutan herri honen sen komunitarioak bultzatu duela herri hau onaino ekartzeko, eta sen hori aktibatzea eta herritarrak ditugun erronka horien baitan aritzea oso garrantzitsua da. Eta badaude, egin dugu greba feminista bat izugarria, eta ateratzen dira pentsiodunak bereien erreklamazioak egitera kalera, eta euskararen alde egin dugu sekulako manifestazioa, ez iruditzen zait, hainbat eta hainbat aldarrikapen orain koherentzian eta elkartu eta herri honen eraikuntzarako edo eraikuntzan bultzatzea eta nazio bat garela erakusteko eta bultzatzeko ariketak egin behar dugula. Bueno, Maialen, hemen pasadian, bigarren gonbidatua zea, Arnaldo esan genion, eta ate ditugu Euskal Herriko pegatinak, otxetan jartzeko, zeini emango zenioke bero jartzeko? Ze pertsonari emango nioken, eta ematen badiot hona etorriko da? Ez, guk jarriaraziko diogu. Emango diot Nerea Kortajarenari. Jarri bezala bere kotxean, eta izan dadila gainera lekukoa bera ere ona etorri dadin, lehen esan dudan bezala gauza interesgarri asko esateko dauzkan, eta etorkizun handia daukan, politikagintzan etorkizun handia daukan emakume bat delako, beretzako. Bueno, Maialen Iriarte Okinena, herritarrekin zuzeneko harremana asko gustatzen zaizu, politikan ere bai, asko azten zera herritarrekin zaudenean, bai kanpainan, herrietan, auzoetan. Herri batzarretan adibidez oso gauza. Lehen zenaukan konexioa herritarrekin, telebista bidez zen, bai emango zugu aukera, telebistan egiten zenun bezala, agurtzeko podcast hau, herritarrei. Herritarrei izan nahi didana da, hemen nagola, telebistan egoenean bezala, orduan zubilan bat egiten nuen, eta orain beste zubilan bat egin nahi dut. Eta zubilanak egiteak eskatzen duela zubiei igarotzea ere. Eta zubiei igarotzeko prest nagola. Eta niretzat batez ere herritarrei emandako hitza dala nire argia, ez da? Eta zubi hori igarotzeko hartzen dudan indarra. Eta horretan saiatuko naizela etengabe. Horretarako etorri naizela ona, eta bestela geratuko naizela nire segurtasun eremu hartan. Eskerrik asko, Maialen. Mila esker zuri, Gari.